Arratsalde guztioi, Zarauzko ikurrinaren lehen jardunaldiaren eguna heldu da, eguzkitsua gainera, arratsaldea, jendetza hondartzan, Maria Goian, 7:00 gutxi inguru izango dugu, itsas gora eta estropada eremua ederki prestatuta, ikuskizun handi batzuei eskaintzeko asmoz hementxe gara. Asko hitz egin dugu, estropada honi buruz, asteburu honi buruz, eta heldu da, Orio lider sendoa da, baina ikurrina honek badu ligako puntu horietaz aparte, beste balio bat, eta Oriok demoraldi zoragarri eginda lidertza du, hemen ere palmarezean garaipen gehien lortutakoa da, baina beste hainbat arraun elkarte etorriko dira banderaren bila buru belarri lehia zorrotza egitera. Emakumeetan ere zer esango dugu, emakumeetan 11. edizioa da, gizonezkoetan badira askoz gehiago, baina emakumeentzat ere badu poliki-poliki bere tokia, bere indarra eta bere nortasuna. Eta Oriok falta du, eta Oriok alegin berezi bat egingo du, liga matematikoki irabazi eta gero Zarauzko ikurrina ere etxera eramateko, hor hurbil ditugu eta. Eta alde horretatik bada ikusmina eta bekaldean bestetik izugarrizko lehia, bai gizonezkoetan eta baita emakumezkoetan ere. Beraz, ingrediente zoragarriak ditugu, asteburu honetan estropada zoragarri batzuk bikainak zuei eskaini ahal izateko. Ea horrela den. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zuri ere, Mikel. Bueno, ze kontatzezu, asko hitz egin dugu, seguru asko bateman naskatu dugu, gure jardunarekin, Zarauzko ikurrina gora eta bera, balio berezia eta uta beste. Bueno, heldu da asteburua, eguna ez, 2 egun ditugu, ikurrina bakarra, 2 egunetan, eta betiko galdera lehenengo 6 txura hartzen diozu estropada eremuari. Itza lapurtu behar izut, zoragarria esan duzu, eta alaxe dago batetik ikusteko, eta bestetik jokatzeko ere bai, olatu apur bada da, aizetxo pixka bat ere bai, iparrekialdeko ukituarekin, zeirak eta 52 minutuan, zehatzak izateko izango dugu itsas gora, eta iruditzen zait, haizeak egiten duena, beherantz egingo duela, baina, azken txanda jokatzen dutenerako gizonek, orduan aldaketa izango da. Bestetik zer esan, korriz markatutako eguna dela ez, guk esaten dugulako arraun munduak, eta liga hasi ezkeroztik horrela erabaki dutelako. Arraunlariek, zaleek, denentzat, hau bera, bandera hau irabazteak bakarrik, denboraldi bat justifikatzen du. Eta horretaz haratago, iruditzen zait Euskotren Liga erabakita dago, matematikoki, Euskolabel Liga matematikoki ez, baina Oriok ongi bederatu baino zerbait gehiago baduela, bukatzea falta, baina beheran, beko bi borroka horiek, bizi-biziri daude, 2 puntuan, batetik Euskotren Ligan Donostiarra Hondarribia, bestetik Lekitarra eta San Pedro, ondoko kaleetatik joango dira, eta horixe Mikel eta gogoratu estropada eremua, duela urte batzuk, aldatu egin zutela, pixka bat Getari aldera ekarri, atera egin zutela, eta, bueno, iruditzen zait oso antzekoa dela, baina hori ere, ezberdina eta komeni da geure ikusentzulei eta hori gogoraraztea ere. Zalantzarik gabe, bueno, guretan dugu jadanik Zaragandara lankidea, estropada eremuan bera, eta kontatuko digu, Getari aldean, nola aurkitu dituen protagonistak, eta orain, estropada eremuan bere ontzitsuan buelta bat eman da, nolako sentsazioak izan dituen. Arratsaldeon, Sara? Arratsaldeon, Mikel, Ibon, ikusentzule mugimendua badugula, eguzkiak gogor jotzen duela, 25 gradutik gorako temperatura daukagula, ja begiak ezin ireki nago hemen uretan, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu gero, eta lehenago bai, Getarian egon gara, Getariako portuan, bertan traineru guztiak egon direlako, eta antxe ere protagonista batzuk harrapatu ditu dela, gero segontzungo ditugu euren hitzak. Hondartza, Zarauzkoa, jendez lepo, Getarian ere trafiko arazo ugari, abuztuko arratsalde eta beroa izanik, jende asko gerturatu nahi izan delako bakarrik, ez bakarrik, estropada ikustera, baizik eta hondartza ere juteko. Uretan, esan bezala, mugimendua badago, olatu handirik ez dago, txikia dira, baina luzeak izango dira, eta poparian asmatuko duenak, aukera handiak izango ditu gaur zerbait handia lortzeko. Nesketan, Orio iritsiko da hitzordu honetara, ligako garaia dela, baina bealdean borroka itzela da Hondarribia eta Donostiarraren artean. Ikusiko dugu astebukara honek zer ematen duen eta zer ekarriko dion Hondarribiari eta Donostiarrari. Playoffa hor dute eta ET ligako aurkariak playofferako daudenak ere oso indartsu ikusten dutelako. Bealdean borroka latza ere bai Euskolabel Ligan, Astillero eta San Pedroren artean azken toki hori ekiditeko. Gaur Miguel Angel Ruizekin pare bat egiteko aukera izan dut, aurreko astean sorterik ez. Ondo ibili zirela, baina kalekin gora bera batzuk eta etziela oso pozik joan etzera. Gaur dena ematera aterako dira eta ikusiko dugu Zarauzko ikurrina honek zer ekarriko dizkien trainerutenei, Mikel?
Ederki bazara, hemen txeduzue, Zarauzko hondartza, ezkerraldean hor Getariako arratoia eta Maria Goian denean, antzematen dugu hemen toki dena hartua dagoela, bihar aldaketa izango da, eta orduan txasbera. Izugarrizko hondartza ikusiko dugu. Futbolean aritzeko egokia. Hori da, bai, beste garai batzutan. Gazteentzat dira kontu horiek, ez? Bueno, Orio, ikusi nola dugun sailkapenean. 47 puntu matematikoki, txapeldun, 10 bandera, beste jardunaldi bat ere bai, irabazia. Eta Arraun Lagunakek Lekeitiun irabazi zuen, 37 puntu, Erne gero, 3. Donostiarra 19 puntu, Hondarribiak 17. Zer egin behar du Hondarribiak larrua salbatzeko? 2 egunetan, gaur, eta bihar, Donostiaren aurretik bukatu, puntu bat irabazi. Izan ere orduan, berdinketa izango lukete, momentu 7 aldiz izan da aurretik Donostiarra Hondarribia baino. Baina, Hondarribia bietan sartzen baldin bada, 7 eta 7. Hor ere berdinketa. Orduan, berdinketa hori hausteko azken eguna da, erabaki horra. Eta azken egunean, nahi eta nahi ez, aurretik sartu beharra du, puntu horiek orekatzeko, beraz, horixe da. Ezatea oso erresa da. Gero, egitea uretan hori lortzea, askoz ez ere zailagoa, baina datua erraz ulertzeko modukoa horixe da. Bueno, eta hori buruz zer esango dugu, Palmaresean hemen badutela erronka oso polita, Oriotarrek, San Juanek 5 aldiz irabazi du, Zarauzko Ikurriña, Gipuzkoak, orduan selekzio bezala lehenengoak 2, Zumaiak 2 eta Getaria Tolosak 1. Eta hortxe dute aukera Oriotarrek, hor ere, demoraldi honetan beste hainbat txapelketetan eta ligaren bezalaxe, Palmaresean hor izena jartzeko. Bueno, begira, ze markatzen digun, alde batetik itsasoa, bestetik haizea aldakor xamarra ikusten ari gara, Ibon, gehiago ipar-ekialdetik, etorri garenetik, oain noski, hor jartzen duguna da, momentu hontan dugun datua, baina erne horrekin, ez da horrela izango urrengo minututan bere ala segurenik aldaketa izango du. Eta metrotik berako olatua 0,8. Begira, Mikel, irudi hau zeinen adierazgarria, hor garbi ikusten da. Nondik datorren, ez? Olatuak zeinen garbi ikusten diren, nola sartzen diren. Estropa eremuaren gune ezberdinetan, norabide, angelu ezberdinarekin, une honetan izate baterako lehenbiziko kalea, kanpo aldean garbi zamar, ez dakit oso aldakorre eta haizeari dagokionez, haizea, erlojuaren horratzen norabidean, ibiltzen da bueltaka. Kontua da, ekialdeko ikutuarekin, ari dela. Hori da nire ustez kontutan hartu beharreko. Bueno, ontziak ari dira poliki-poliki epaileen agindutara kokatzen, bide batez esan dezagun, gaur eguerdian estropada izan dela hemen, eta gizonezkoen lehian, KAE bat ligan, Zarautzek lortu du garaipena, San Juan bigarren, Kortaren San Juan, 3. Deustu, eta 4. Getaria, Donostiarrarekin azken luzean burruka lantza izan da gero, eta, bueno, bestetik Orioren bigarren ontziak Bermeon, beste garaipen bat, eta zelkapen horretan, Oriobek 120 ditu, Kastrok 115, Getxok 98. Eta gaur hemen, gaur eguerdian, bigarren kaletik oso azkar ibili dira gehienak, baldintzak, ezberdinak, oso ezberdinak, bai. Bueno, Erne, hortxe dira emakumeen 4 ontziak, lehen kaletik Orio, bigarrenetik Donostiarra, 3. Hondarribia, 4. Donostia Arraun Lagunak. 2 indartsuenak ertzetatik eta mailari eusteko lanekin ditugunak estropada eremuaren erdikaldetik. Eta arazotxoren bat Donostiarra ontzian, torrekoa lehenengoan, eta horrari da Inder Paredes patroia. Horrein ikan ez daude modu egokian. Txikotak aurrere, hortxe txirik ordatuta, zazpian. Gero Lekitarra eta San Pedro ere, alkarren ondoan joango dira, orain Donostiarra eta Hondarribia bezalaxe. Nik uste dut hori, normalean kirolariak horrelako finaletan, nahiago izaten duela, aurkaria ondoan eraman. Dudari gabe. Azteko antzeko baldintzak edo antzekoago. Bai. Hor nahazita dago, eta ea Donostiarrak behar bezala kokatu, eta orduan emango diote Inder Paredesi. Bueno, helduta dago, bai. Bai, hor nun bait.
A ber, epaileak aginduak ematen hasten diren, modu egokian jartzeko. Lehenengo baliza hori. Bigarrengoa dabil, atzera eta aurrera mugitzen da. Lehenengoa, hirugarrena eta laugarrena xuxen ditugu, baina hor arazoekin dabil. Urremuterako. Azkarra izango dela dio. Kakoa, Mikel, urremuterako. Bai. Joan da bigarren baliza, bere tokira. Bai, bere tokian, ondo da. Estropada eremuak garaiz eta modu egokian aurkitu dugu, dudarik gabe. Prestaturik dena. Bueno, ea ba, lehorretik bandera txuria Laister altxatzeko moduan den epailea. Lentxe. Bai. Hortxe izan ditu, Nere ustez, bai. Gero olatuarekin metroardirin bat aurrera atzera beti egiten du treneruak. Oantxe, bandera txuria. Semaforoa oraindik einukari. Oraindik ere bai. Gorri! Bai, berdea! Ederki entzun dugu. Bai. Garbi asko. Ikusi eta entzun. Bueno, ea, Orio, Arraunlagunak, Donostiarra, Hondarribia, segundutxo bat galduta hasieran Hondarribia, baina orain Arraun ere bai. Erritmo hon hartu behar da, bi luze, ziaboga bat, 2768 metro guztira. Ea ba. Hemen Oriotarrak. Ikusten dituzue, Gesiarekin. Hor upo berezia, estropada asko egindako emakumeak, beti tosta hortan aritutakoak, Itziar Olasagasti, patroia ere bai, Leire Alkalak, nire kontuen arabera atxeden egun bat izan zuen, gero, bueno, komentatuko dugu egoera. Aipatu behar da, keinu bat, behar bada, Zabaletak egindakoa, Getariarrak, Ametxaranguren eta Maialen Aizpuru, biak sartu ditu gaur, ez? Hori da, 5. eta 6. tostetan, gainerakoan aldaketa gutxi azkeneko estroparekin alderatuta udane oioz, behar bada, 3. tosta estriborrean eta espalda estriborrean Izaro Etxaniz. Bueno, hemen Donostiarra. Donostiarrarentzat oso garrantzitsua da, kales egitea, bi egunetako batean behintzat Hondarribiak gainditzea, hau izango da dudarik gabe emakume hauen erronka ibon. Zalantzarik gabe eta lehenbiziko egun honetarako, Bainaki Mendizabal entrenatzaileak pasaden igandean, Hondarribian, hain emaitza ona, eman zion trenerua eta eskifaia, atera du, eta irtera ona eman du, Donostiarra eta Hondarribia, begira, honetan 2 segundo Donostiarra Hondarribiaren aurretik. Hemen Hondarribia, bueno, aldaketa egin zuen, badira 2 aste, egin zuela mugimentua Garbi, Iker Cortez entrenatzaileak, eta horretxekin jarraitzen du, apustua hori da, eta ematen du horrekin mugaraino joango dela, ez? Hori da, hankekoak orduan aldatu zituen, Mikel, liga geratu zenean, orduan Hondarrako estropadan aldaketak egin zuen, hanketik Idarreta eta Palentzuela, Seijo eta Michelena 2. tostara eraman da, eta arrezkeroz aldaketa gutxi, gaur Baborrean Garazi ezkerro, gerrian, erdi-erdian Iratu Gaztelumendi, ongi eta erraz ezagutzeko moduko eskifaia. Eta hemen Arraunlagunak, Lugainen ontziarekin, kosta egin zaio azken estropadetan Arraunlagunaki erritmo egokian eta jartzea, abiadura hartzea, momentu honetan estropadako atzekaldean da, Hondarribiarekin batera, eta une batez azkena ere izan da. Eta 2 minutu erdiko lana, eta ematen du Oriok, lanak dituela Donostiarrarekin, ezta? Donostiarra ematen du motivazioz gainezka, eta hor 2. kaletik ikusten dugu, haien branka, ez? Ez daudela ezer oparitzeko. Eta Oriok gauza asko egiten ditu aurten ondo, baina batez ere, lehenbiziko luzean estropada asko eta asko apurtu ditu, Arraunlagunaken inguruan, zuk esan dakoarekin konforme, behar bada, denboran bukaera honetan gehiago hori zaio kustatzen, eta gainera estropada hasieran. Hoixe, zango nuke. Bueno, Basara Gandarak Iker Cortezekin hitz egin du aldez aurretik, sailkapeneko zulotik irten da gaur, edo irtetzeko asmoz abiatu dira Hondarribiarrak, eta entrenatzaileen hitzekin utziko zaituzte gune batez. Bai, Zarauzko ikurriña beti da berezia, eta gainera gu gatozen moduan atzetikan eta 2 estropak irabazi beharrean, askoz bereziago. Nik uste gauzak ondo egiten baditugu, aukerak baditugula. Donostiarran aurretik 2 egunak geratu eta horrekin nahiko izango zen, así que
gu dakagu gure eskuan eta gauzak ondo iten baditugu aterako zaigu. Bueno, polita izan da. Iaz pizkat zailago izan zen, beti, hasi ginen 3. iten, gero pizkat jitsi ginen eta ja finkatu ginen hor 4. postuen eta hortik ez ginen atera. Baina horten borroka polita egon da Donostiarrakin, batzutan gu 3., bestetan beraiek, ia 2. beraiek gu ia bigarren arraunen aurretik, baina temporada polita izan da. Bueno, momentu nahiko zaila, Hondarribiarrentzat. Kontuan izanik arraunlagunak sartu dela leian. Bai. Motorra berotu eta kanpoko balizetara hortxe helduko direla. Donostiarra segundu batera, Hondarribia 3. Bueno, horrela helduta, badute gero aukera poparian posibilidadeak bai egoerari buelta emateko, baina zailtasunak Hondarribiarrentzat gaurko honetan ere bai, ez? Bai, noski treneru bat galduta, Hondarribia Donostiarrarekiko, eta esango nuke, liga osoko orain arteko lehenbiziko luzerik berdin duena ikusten ari garela, Eta zaindu beharrekoa, Orio lehenbiziko kale horretatik, bestetan bezain ondo ez dela ari. Arraunean ongi, emaitzari begiratuta. Bai. Zaindu beharrekoa, era orain ziabogak. Bueno. Ez dakit Donostiarra neko ez du, ez otea torren, Orio eta arraunlagunak, estropadaren buruan horiak dira, eta arraunlagunak errekuperatu eginda, luze honen azken erenean edo, ez? Atzetik hasi eta gero. Maialen Muguruza ere bai, ziabogak, Donostiarra, estutik, Donostiarra pasa egingo da. 27 Oriok, arraun parean, irteeran Orio 2 tosta behar badaurretik, eta Zabal, Xamar, eta bai, hala ere, esan daiteke Donostiarrak orain Hondarribiren aurretik direla, baina ontzierdi bat goitik jota igon. Eta baliza aurreko minutu erdian, goitik erakutsi dugun irudian ikusten zen, oso estu zetorrela, ontzi hori Donostiarra, eta orain, ia errenta guztia galdu egin du. Eta argi, arraunlagunakin, 4. kaletik ere, oso ondo ari delako. Bai, eta poparian erakutsi dute, moldatu izan dira, egun batzutan, beste batzutan baina hobeto, baina gai badira. Eta hortxe, Orio eta arraunlagunaken arteko burruka polita izango dugu luze honetan, Zarauzko Ikurrinari dagokio lehen jardunaldian. Begira, itxasoa ona bai, baina begira, hor mugimendua dago. Zarak lehen ere aipatu dugu, eta hau ez da txantxa, hor bere, ontzi txiki horretan, zenbat mugitzen zen ikusi egin dugu, eta hor, urak, trapalik ez, eta lakorik ez, baina mugituta bai. Bai. Oso mugituta ere. Orio arraun Orio aurretik, Donostiarra 6, Hondarribia 8. Atzekalde horretan ikusten dugu, momentua izan dezakela Hondarribiak, baina orain jo behar du, Donostiarra 2-3 segundu lehenago doalako. Eta Orio eta arraunlagunak, ea nola moldatzen diren orain, poparian, ikusi egin behar da, periodoa ere, 8-9 segundukoa, baina ez dago olatu, galuze horietakorik, eta hemen datorren apur hori asmatu behar da, 4 segundutan, eta gero beste une hon bat datorrenan berriro saiatu, ez? Eta olatu bakoitzak, ez da, lantzagiroa dagoenean, eta olatu azkar horietakoak, treneruak, abiadura, modu radikalan aldatzen duenik ez, baina olatu etortzen denean, hori estutu eta zukutu. Pala bat gehiago, 2 gehiago, 3 gehiago. Orduan joango da bandera eta. Arraun Orio arraun, 9 metro falta dira. Argi dago burruka izugarria dugula, eta bestetik traineru bateko errenta du Donostiarrak Hondarribiaren aurretik. Oazen ama Guadalupekoa ontzira. Hogeita mazazpi paladan. GPS-ak 4 segundo markatzen ditu, eta iruditan ez diru, Hortik gora ez da joan, 3, 4, eta hemen ikuspegi zabal honetan helikoterotik garbi ikusten dugu nola datozen ontziak, eta 4. kale horretatik esan daiteke Donostia arraunlagunakek momentuz ez duela presa hundirik izan norabidea aldatzeko. Ondo doakio eta hortik jarraitzea erabaki dute. Hala esango nuke neukere, Oriok behar bada zertxo bait baborrera jodu, Donostiarra kaleari eutxiz, eta Hondarribia ere bai. Orio arraunlagunak Orio, ikaragarria lehia hau, eta hause momentua
Donostiarrentzat, 5-6 segunduko tartea Hondarribiari eta honek izugarrizko zailtasuna jarriko du hemen. Izan ere, gaur Donostiarra Hondarribiren aurretik sartzen bada, 2 puntu errekuperatuta ere egun bakar batean berdindurik amaituko lukete, eta berdinketa hori Hondarribiaren kalterako izango litzateke. Baina, ez dezagun ezer aurreratu. Oriok segundutxo bat hartu du. Bai? Olaturen batekin edo. Bi aurretik esan du Nadetek, ritmoak. Arraun ere, iritu zait, ez du aldatzen, Arraunek jarraitzen du, bere kanpokaldeko kaleti. Orio erdira. Orio erdira dator, bigarren kalera. Donostiarra ere bai, bere kaletik eta Hondarribia ere bai. Segundutxo bat Oriok. Hor da errenta, Donostiarrak alderantziz ikusten du bere aurkaria atzean lagatzeko, hortik jarraitzea ona dela. Oriotarrek aldatzea erabaki dute, Orain 2 segundu Oriok Arraun Lagunaki. Bueno, banderarik ez erabakiko bintzat gaur. Ez dirudi. Falta diren metro hauek ikusita, 260. Momentuko olatua duzue hor, bekaldekoa. Eta atzekaldean 7 segundu Donostiarren alde, Hondarribiaren kaltetan doa gaurko lehia hau ere bai. Begira Orio. Orain txigotzen erritmoan nabarmen, 41 paladan Orio. Gaur puntua berdin banatuko dira, baina Ikurriñari begira, 2 egunetako demorak batu egingo dira. Badakizu hori arrauntzaleok. Oriok 2 segundotxo, Donostia Arraun Lagunaki. Bigarren kaletik, ura orain dikola dator. 100 metro! 100 metro, Orio. Ontzi erdi bat, aurreti dira. Hor da Orio. Ontzi bat orain, Oriorentzat da, lehen jardunaldiko denborarik onena. Bukaera ona. Bai Orio, 10:52, bai orain Arraun Lagunak 10:54. Eta Jaun Andreok, 3. Donostiarra da. Hor da Donostiarra, bai Donostiarra, 12 segundu gehiago, 11:04 Donostiarraren denbora, eta orain Hondarribia, bai Ama Guadalupekoa, 20 segunduko atzerapenarekin. Beraz, gaurko puntui begira ez dago zalantzarik, Oriok 4 gehiago, Arraun Lagunak 3, Donostiarrak 2, Hondarribiak bakarra. Eta biharkoari begira, momentuz, 2 segundu terdiren bueltan, 2:66 behin-behineko kronometraiaren arabera, baina hori geroxeago zehaztuko dute, findu egingo dute eta. Eta garrantzitxo izango da, halako tarte txikia dugulako, Ibon? Baina iruditzen zait, azkeneko minutu terdian, Oriok egin duena, goraipatzekoa, hortxe borroka batean etorri, erritmoa altxatu, Arraun Lagunak ere altxatu du, baina azkeneko 2 minutu horietan lortu du, treneru beteko abantaila, eta begira, hori alde bada espada ere, alde izatea hobea, eta bestetik izan, Donostiarrak ia egin duela. Matematikoki Hondarribiak bihar irabazi egin beharko luke. Orain 3 puntu dira, hori da. Bai. Matematikoki ez, deskalifikazioren bat edo ere izan daiteke, baina bai. Estropada berdindu ikusi dugu, Denboraldiko berdindunetakoa bai. Badirudi ondo esak jota dugula, Arrauneko kirolarietako bat, ea lehen bailen zaintzaileak hurbiltzen diren. Naiera Martin, gauarren tosta estriborren. Bai, beroarekin edo alegin bereziarekin, gorputzaldi txarra behar bada, eta Laister izango dute hor behar bezalako laguntza. Bueno, 2 eta 64, hori da diferentzia. Oriok Arraun Lagunaki ateratakoa, 2 eta 64, 2 segundo eta 64 eunen, hori da errenta biharkoari begira. Ez da asko, baina alde duzuena beti da ona, Ibon. Beti. Hori da, bueno, makinatxo bandera erabaki dira, historian zehar hori baino gutxiagotik, hemen Zarautzen ere bai, mordo bat, hemen berdinketa bat ere eman zuten, behin. Betreneru, bueno, uneneko berean sartutak, eta alde horretatik, bandera airean. Ara, begira hemen ere. Hondarribitarra ere bai, estriborrankeko horrik usten dugu. Palenzuela, Ainara Palenzuela. Hau ere, tentsioa dela eta egindako alegina eta ondo esajota, bueno, ea, Gurutze Gorriko lankideak eta lehen bailen hortxe hurbiltzen diren. Eta tentsioa, kirolarian egonezin hori dena, horrelako egun batetan erantzunkizuna handia. Eta
hortxe dira, kideak keskatuta, eta bueno, maten du... Nahiera, Martin. Bai. Batetik gaur beroa, Mikel, eta gero aste osoko tentsioa lehertzea ere. Entenatzaileen ontzira lehen bailen. Aurrera Sara Gandara. Ametxe, Nadet Agirrerekin. Bueno, zorionak. Eskerrik asko. Garaipen bat, eta banderari begira, errentatxo txikila, ez? Bai, txikila, egia da gaur dano kondizio berdinak genezkala, eta bueno, estropa gorra izan da. Oso gogorra, hori esan marrin zuen, lerregin datorri zara gure ontzitxora. Bai, egia da, kriston beru aite gaina, eta oso gorra jundara. Azkenen oso iztu jungea dano kanpoaka, eta bueno, genekin, igual gaurretzala hori bentaja hondik ateatzeko eguna, baina, bueno, aurretik, 2 segunduko bentaja, biharko ez da asko, baina, bueno, hori gure alde. Aurreko batean, aipatu zenidan, ez da, liga irabazi bai, baina beste helburu potolo batzu daude, eta tartean, Zarauzko ikurrin hau beti berezia delako, ez? Bai, hori, azkenen hemen bukatze dugu liga, eta Zarauzko bandera, oso preziatua da, eta horrekin nahi genuke itxi denboralia. 2,64, tartetxoa bai, baina ez dua, Bai, bilar hori dana zerotikan, azkenen estropa honta danak etortzeia dakaen honenakin, eta, bueno, bihar ikusikoa. Gozatu, eta sorte hon biharko, eskerrik asko Nade. Bale, zuri. Nadet Agirre pozik, eta Arostegi jauna ere bai, hemen txetatuak errepasatzen. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, errenta bada, ez da ikaragarria, baina beti aldekoa dena, eta lan asko eginda, asko kostatu da gainera, errenta hori lortzea ez da gaur hemen Zarautzen. Bai, estropa gorra, uste estropa polita ikusi deula, errenta 2 segundu eta piku, ez tekit 3 ez da iristen, baina, beti hobe alde izatea kontra baino dudari gabe, eta baina bai, egia esan, espero genuen, ez? Azken Zarauzko ikurrinako bagenekin danak arraun eta Donostiarra beare estropa handia egin du, Hondarribia pixka gehiago kosta zaio, baina bagenekin denak puntuan iritsi nahi genuela, eta ala izan da, gaina itxasoa dagoen bezala bare, kanporaka jota jo, eta barrurak ere ez den nola gaundi ganartzeko eta jota jotzeko estropa zan. Eta, azkenen 2 segundu eta erdi edo pasatxo, eta, bihar beste bat. 2:64. Hori da. Eta bihar estropa ezberdina izangoa, baina, hobe, zuk esan duen bezala, hobe aldeko izatea. Bueno, aipatu behar da gainera, ikusi ditugu ondoezik eta batzuk tentsioa antzematen da hemen, ez? Zuek tentsio hori ligari begiraia ez duzue, baina Zarauzko ikurrina eraman nahi duzue. Mutiletan hor zaudete palmarezean gehien irabazita, baina neskentzat ere hau erronka berezi bada. Beti daude erronka handia, gero zailkapenaren puntu sorta handienarekin ere bukatzea, San Juanen zenbaki hori lehengo urteko hobetzea, beti daude erronkak, ez, kirolarientzat. Ba, hoxe esan erron, kirolari jadanak beti bilatzen du erronka lehiaketarako, eta, lehenik eta behin nahi duen azte guran Zarauzko ikurrina irabazi, ez? Bakigu hori jotarrentza beti berezia dela ikurrina hau, eta nesketan ez daukago inoiz irabazita, eta gustatuko litzaiuke irabaztea, ez? Ondo ezak eta egia esan, tentzioaz aparte, bera handia egin du gaur egun guztian zehar, eusten dut baitare moldean ere berua, nik usten den kirolarentzako egun beroa, estropada gogorra esan dizutena, palada guztia balekoak izan behar zuten, eta gertatzea, espero dut gehiagora eskutia, buelta matea lemailen. Eta, bihar eusten dut estropa ezberdina izango ala, eta, ikurrin hori irazteko gaigean. Osondo, eskerrik asko, gero arte ba. Eskerrik asko zuet, Mikel. Arostegi jaunaren adierazpenak, horrelaxe dugu egoera, kinka larrian kirolari denak esfortzu bereziak egiten, eta egia esan, gaur elastikoen banaketa ere bizkordoa, badakizu ikurrina bihar izango dela, gaur lidertza sendotu bai eta errenta hartu du hori jok biharkoari begira. Aurrera, Sara Gandara, beste protagonista batekin. Inder Paredes harrapatu dugu hemen, izan ere Donostiarrak eta Hondarribiak daukaten borroka hori azken tokiak iditeko, gaur zeuen alde, ez da? Bai, azkenean gure alde izan da gaurkoa, bai. Egia da, estropada bat faltan dagoela, demoraldiari agurrezateko, eta momentuz, 4. postori badirudi Donostiarrak ekidin dezakela, ez? Bai, gaurko estropa bastante txukuna izan da, lehenengo largoa gona indugu, gero ziago gaia oso txarra, eta, buelta eman diogu pixka buelta, eta, lortu dugu 3. postu hori, bai. Denboraldiko, igual, lehendabiziko luzerik berdin duena izan da, ez? Zuk ze iritze daukazu? Bai, hasegira lehenengo luzan, eta hori hor bertan geneukan, eta besteak ere hor. Hau zuarik, Inder, gozatu, eskerrik asko, eta sorte hon biharko. Eskerrik asko.
Zaindu beharko dute bai, estarri hori, biharko egunari begira. Antzematen da, erantzukizuna handia dagoela, tentsio handia, gero baldintzak ere bai, ezta? Beroa, zain egon behar, gero Getariatik irten eta estropada eremura etortzen ere, oizkoa baino bide pixka bat luzexeagoa ere bai. Ordula ordenen bat, eta orduan hori dana kontuan hartu behar da. Eta ez tarriarena, Miguel, ez da txantxa. Patroi askok eta askok urratzen dute eta gaitza ere etortzen zaie, uda bukarerako. Ez baita estropada bakarrik egunero entrenamentuan ere. Hau txanola baitere behartu egin behar eta Paredesi gertatu zaiona, oso ohikoa patroien artean. Bueno, hemen da, Orio, sailkapen buru, banderak irabazitakoak 10, jardunaldiak 2 gehiago eta puntotan 51. Donostia Arraun Lagunak bandera bat eta gaurko 3 puntuekin 40, Donostiarrak 21 eta Hondarribiak 18. Oso zaila izango da Hondarribiarrentzat playoffa saihestea. Eta gogoratu, playoffari begira, matematikoki jadanik 2 euskal ordezkariak erabakita daudela. Ibaika eta Zumaia ere bai, 129 puntu Ibaikak, Zumaiak 127, Tolosaldeak 101 eta 13 estropada eginda gero biren faltan, hori erabakita dago. Eta begira Oriotarrak, hor zale multzo eder bat ere bada, gonbidatuen artean eta harrera bikaina Oriotarrei eta bihar izango da. Koroaren eguna, bihar hartuko dute saria, eta oso momentu berezi izango da Orioko emakume guzti hauentzat. Une honetan, Mikel, Oriotarrek pasa den urtean, batelere, zeukaten baina puntu bat gehiago dute. Bat gehiago, hain zuzen, irabazi ez zutenean, San Juan Darako orduan, 3 izan zirelako. Ondarroan. Hori da. Orduan, Arraun irabazle, 2. Orio eta 3. San Juan. Eta Oriok irabazi ez duenean aurten, 2. postuan bukatu zuen. Hoxe da diferentzia. Bueno, beti ere gero estatistikak eta konparazioak eta alderaketak egiterakoan. Gustagarri da, noski. 84ko Zumaiarena, ez dute aportuko, jokatutako denak irabazi, urte berean. Hala da, historiarako hori. Luxia eta Gorria eta... Txalo artean, Nadet Agirre, Nadetek patroirik onenaren elastikoare berea du. 28 puntu Andrea Astudilok Arraun Lagunakeko patroiak 21 puntu ditu, Nerea Perezek 15, Inder Paredesek 8. Eta berriz ere 11 barruan da. Eta bihar emakumeen estropada, 20 gutxiagotan hasi beharrean, 25 gutxiagotan hasiko dela, izan ere, gero koroa emateak eta kirolari denak arduradunen ontzira igotze horrek eta luzatu egiten du ekitaldi hori eta horregaitik 5 minutu lehenago izango da, azken orduko aldaketarik espada bintzat. Bihar, Zarauzko 11. ikurrinari dagokion 2. jardunaldia emakumeentzat. Gu, 11:30 zintzo hemen izango gara. Ordoaz Oriotarrak, eta bertan arduradunen ontzian hor beste gonbidatuekin diren Oriozaleak ere denak posik, garaipen ederra, eta bihar errentatxoa 2 segundo eta 64 eunen, Ibon, bada zerbait. Ia treneru betea, iruditu zait gaur hori prankaz gainerako txandakideak ustea kosta egin zaiola, besteak beste iruditu zait hor katamaranetik hartutako irudietan eta bar, antziaboga ustenetan nahiko zikina zegoela, mugimendu handia zegoela, lehen sarari antzeman diogun. Bueno, gure ikusentzulei beste datu bat emateko, agur esan aurretik eta gizonezkoen tartera pasa aurretik, biharkoari begira, olatu handiagoak ditugu iragarrita, itxasoa indartsuago izango dugu, eta horrek nolabait oraindikan, agian, kakotxa artean, aidean jarriko ditu, 2 segundo eta 64 eunen horiek, eta itxasbera. Hori da. Koefiziente erdi mailakoak eta itxasberarekin beti ere olatuak gehiago markatzen. Hori da. Bueno, hause zenbakia, Orio izan da Ziabogetan ere bizkorrena, eta metro gutxien eginduen ere bai, norabidekin eta jokoa eginda. Oriorentzat errenda, Orio zerrenda eta errenta, Orio azkarrena izan da Zarauzko ikurrinari dagokion lehen jardunaldian, eta bestetik Donostiarrak pausu erraldoi bat eman du, matematikoki oraindik ez, baina pausu ikaragarria eman du playoffa saiesteko, eta Hondarribiak
bihar iaia mirari bat beharko du zulo horretatik irtetzeko eta playoffean izango da segurueni. Bueno, emakumeen estropadak ekarritako hause, irudirik onenekin utziko zaituztegu, berehala gatoz bueltan iragarki sorta txiki baten ostean.